astigmatismoa dunak berriro, beste bizipen badaka, non zalantzak eukitun, bea, zein berdunik egoera hontan, ze inta izango naz onartua, bestin onarpena edo onespena bilatza dut, orduan azkenin iten du, bere ustez, bestik bere handik espero dutena, eta iten da, be burua deskonektatu, be burua alde batea uste dut azkenin ez du ikusten, dena borroso gusten du. Bai, astigmatismoa dakanak, induna da beburua traizionatu. Bai? Traizionatu, bere ustez, bestik, bere gandik espero duten hori emanaz. Erabat do, eta hau zeiru itzen zaizu, eta ze, ongi indut, eta ze, politia izan da, erabat onarpen hori edo bila. Eta proposamena zein da, bere autentikotasun hori bilatzia. Hemen aipatu dugun, lehenozi bakazute beste bideoan non azaltzen den, begiak itxi, somatizazio edo sintomak zer dakarren gutzako, horren galdera ikinta, zein izan bizitzen, garai hartajon, nola bizinunik egoera hori, ze zalantzanakan. Zalantza, duda sortu zaio momentu bati, non duda hori dela eta bere autentikoa izatea erabaki berrin, induna da bere ustez bestik onartuko luteken ni bat aurkeztu. Eta horren da galdu inda. Proposamena da, aipatutako ariketan aipatzen din sintoman bi galderoik planteatuta, ze izinan bizitzen, eta ze onura du edo ze galera du horrek, hoi bilek erantzun da lortu, funtxea, muina iristia, buelta mateko.